Ainoa dion bezala, gu indarrez ari gara euskara. Han eta hemen, baserrixan, mendixan, nun gehiago? Fabriketan, ofizinan, eta eskolan. Aurten gorputza jarri ditu eskalaren alde, lanean herriko giltzapa grabatuz. Eta orain mingaina dantza jartza tokatzen zaigu. Baina hori ez dugu gaur bakarrik egin behar, Hori. Ez, lehen esan dudan bezala, edonon eta edonoitz egin behar dugu euskara. Euskara, itxaso, urdin eta zabal bat izan arte.